Gernika Lumoko sarek elkarretaratzea burutu du Merkurio inguruan Kepa Arronategi Gernika Lumotar presoaren egoera salatzeko. Sareren hitzetan euskal presoekiko sistematikoki aplikatzen diren salbuespen neurriek eragin zuzena dute euren osasunean eta larri dauden presoetan eta baita Kepa Arronategiren kasuan ere etxeko jendearengandik gertu egotea dagokie sareren hitzetan. Ekainaren 22an, Etxerat elkartea jakinarazi zuen Kepa Arronategi preso gernikarra Arrasateko aitameni buruko gaitzetan espezializatua den ospitalean dagoela. Hemendik aurrera bere gaitza hartatua izateko bertan. Berrianen aurrean Sare Gernika Lumok honako hausnarketa plazaratu nahi du. Kepa Arronategik buruko gaitza duela orain urte batzuk jakinarazi zen. Eta orduan esan genuen bezala, bere gaixotasunean eragin zuzena izan du euskal presoen aurka sistematikoki aplikaturiko salbuespen neurrietan oinarrituriko espetxe politikak. Urrunketa, dispertsioa, lehenengo graduak, baldintza gogorrak eta abarrak. Geroztik, hainbat sektorek, familia barne, aldarrikatu duen bezala, espetxeko labormak inoiz ez dira izango gaixotasun larria duen preso bat hartatzeko lekua. Eta hortaz, bere beharrei erantzungo dien espazioa, mediku hartatzea eta giza baliabideak izateko eskubidea du Kepak. Espetxe politika ankerra bere egoera larriagotu eta arriskuan jartzeko modua izan da denbora honetan guztian. Kepa dagokion zentroan etxekoengatik hartu eta Euskal Herrian izan da bere egoera hobetzeko bidea da, zalantzarik gabe. Aitzitik Kepari larriki gaixo dauden preso guztiak bezala, etxean etxekoekin kalean egotea dagokio. Eta gainerako euskal preso eta ieslari guztiak etxean izan arte bidea egitea dagokiogu gu guztioi. 2020 urtean euskal preso, ieslari eta deportatu politikoen existentzia hutsak agerian utzi du konpondu gabeko aferak daudela. Horien soluzio bidea gauzatzea beharrezkoa zen atzo eta gaur pandemia hautarteko are gehiago. Beraz, ibiltariak izatera animatzen zaituztegu. Izan bidea dinamikaren partaide izan. Etxerako bidea saretzen jarraitzeko aktibazio sozialerako proposamena. Beste hainbat ekimen sozial, politiko eta instituzional ezberdinekin konektatu eta uztargarria dena. Herri mailan, Euskal Herri mailan edota nazioartean gauza daitezken ekinbide guztiek bere garrantzia dutelako. Kepa eta gainorako preso eta ieslariak etxean egoteko bultzadari ekin diezaiogun guztion artean.